Mugako hasi zen orain dela 3 urte. Printzipioz hasi ginen 3 kide edo 3 lagun, esango genuke. Kasper, ni eta Iker. Eta, izan genuen ideia, ez dakit, hemen hor dagoen edo egiten genituen horrelako jai txikiak edo lan Euskal Herriko DJ-ekin. Eta esan genuen, eta zergatik ez dugu hemen artiumen zeo zer egiten, eta ekartzen dugu beste herrialdetako DJ-ak eta holan, eta igual esan genuen, zeo zer desente egiten badugu, igual kanpoko jendea ere etorri alda, eta igual batu aldugu hemen jende nahikoa festival eder bat egiteko. Eta hemen gaude 3. urtean. Eta, egia esan da nahiko pozik. Duela 4-5 urte hasi ginen elkarlanean Jimmy Jasekoekin eta nolabait sustatzeko musika elektronikoarekin zegoen interesa edo hiri mailan eta probintzia mailan ere. Eta, museoak ondo hartu zuen elkarlan hori eta hasi ginen Gau Arte markarekin produkzioak egiten, ekoizpenak egiten eta urtean 3 aldiz edo programatzen Gau Art saioak. Gau Art saiotik nolabait egon zen bilakaera bat eta Mugako izenarekin asmatu genuen beste programazio bat. Eta horrek suposatzen zuen egun gehiago eta festival bezala aritzea museoan. Eta aurten 3. edizioa da eta guretzat saio berezi da aurtengoa, nolabaiteko elkarlan artistikoa ere asmatu dugu. Museoaren aldetik 5 bideoproiekzio jarri ditugu Atari aretoan, museoaren barnean, 2. sotoan, eta batez ere hori jarri genituen artelan horiek Mugakoaren publikoarentzat. Eta aldi berean ekialdebeko aretoan ere jarri dugu instalazio handi bat, Pepo Salazarrena, eta hori ere publiko guztia ikusiko du edo disfrutatuko du festivalarekin batera. Helburua zen musika elektronikoa zabaltzea, ez bakarrik kanpoko jendea ekartzea, gu uste genuen nolabait hemen Euskal Herrian eta estatu mailan faltatzen zela guri gustatzen zaigun musika programatzen zuen jaialdia edo, egia da badaudela beste jaialdi batzuk txikiak direnak, eta ere musika esperimentala eta klubeko musika ere bai egiten dutenak, baina guri gustatzen zitzaigun musika, hemen nahi genuen programatu musika elektronikoa zabaltzeko eta zabaltzeko ere festivalaz gain edo musikaz gain bai egiten ditugu aktibitate batzuk urtean zehar. Pasaden igandean esaterako egin genuen hemen Mugako Kids, eta da hola aktibitate bat nahiko polita aitentzako, gurasoentzako eta umeentzako. Eta beti musika elektronikoaz edo musika elektronikoarekin lotura bat dauka. Urte honetan izan da holan tailertxo bat, eta umeak hartu ahal zituzten olako katxarroak eta soniduak egin eta nahiko ondo pasa zuten eta azkenean egin genuen horrelako jai txiki bat gurasoekin eta geu ere festival bezala ere ez dugu bilatzen ahalik eta jende gehienen gara iristea eta ahalik eta arrakastatsuena izatea, ez? Horretarako igual egin genitzaken nolabaiteko esaten den bezala konzesio batzuk egin eta hala moduko artista jakin batzuk ekarri eta nolabait beste liga batetan jarri, baina igual ez da hori ere gure helburua, ez? Gu nahiago dugu
kalidadezko produktu bat edo artista batzuk ekarri ezagutzera eman artista horiek, gu asko maite ditugun artistak eta guretzako pena merezi duten artista batzuk bat, baina beti ere nolabaiteko muga batzuen barruan, ez? Eta bueno, horrek ere, esan bezala, dauzken bere mugak eta inoiz ere ez zera iritsiko publiko nolabaiteko masibo batetara ere, ez? Baina hala ere, bai egia da nahiko gendukela eta nahi degula nolabait Euskal Herri barruan ere Euskal Herriko entzulegoaren aldean eta entzulego euskaldunaren aldean ere sartzea, ez, eta ezagutzera ematea eta jendeak ezagutzea ze badago nolabaiteko ez dakit nola esan, baina ez nuke esango mesprezua edo zerbait olako hitz gogorren bat, baina nolabaiteko ez jakintasunagatikan edo nolabaiteko estigma txiki bat edo prejuizio aurreritzi bat oraindikan ere, harritzeko baldin bada, 2017an, oraindikan ere existitzen da Euskal Herrian eta batipat igual euskaldun munduan elektronika musikaren inguruan. Usteik hainditzen ari dela pixkanaka, baina oraindikan desente dago eta gu nahiko genduke, gure festival honekin nahiko genduke apurtu, ez? Baina nahiko genduke apurtu ere ez agian modu erresenean, ez? DJ famatuenak ekarriz eta zeak baizik eta ez dakit nolabait ere, naiz eta hau igual agian pixkat ambizioso egia igual izan ez, baina pixkat edukatuz edo hezkuntza bat emanez, informazio bat, beste kontenido batekin, ez? Uste pixkat hori da. Eta gero, musika aldetik, igual lehenengo urteetan teknoari lotuta zeuden artista gehiago ekarri genuen, eta uste dut azken urteotan eta bereziki urte honetan egin dugula kartel pixkat zabalagoa. Ere bai daude tekno artista ospetsuak eta tekno esaten denean igual esaten dut musika gogorragoa, baina urte honetan ere bai gauza esperimentalagoak dauzkagu eta elektromusika asko, ambienta, EBMA eta nahiko uste dut nahiko zabala dela gure oferta. Egia esan da, festivalera datorren jende gehiena Euskal Herritik kanpo dator. Esango nuke 70% edo dator, ez datozte Europako beste herrialdetako jende batzuk, baina bai Madrileko eta Bartzelonako jende pilo bat. Eta Euskal Herriko jendea bai etortzen da, baina, esango nuke igual betidanik musika elektronikoa gustatu zaion jendea etortzen dela, eta ere bai dago uste dut edo lortu dugula behintzat zerbait berria ikusi nahi duen pertsona ere, kuriositate hori daukan pertsona bai lortu dugula etortzea ona. Baina nolabait elektronika musika elektronikoa, musika dantzagarria, teknoa, DJ-ek dantzarako klub baten inguruan jartzen duten musika, mundu guzti hori nolabait alde okerretik sartu zen euskaldun munduan. Eta hori ez dakit oso ondo zergatik izan zen. Iruditzen zait, bai ikusten dut bai garbi, por lo que sea, lotu zala bai oso mundu erdaldunera eta oso arrotzera eta ez dakit, erabat Euskal Herriko munduarekiko batez zerikusirik ez zeukan mundu batetara eta zerikusirik izan nahi etzan mundu batetara nolabait edo. Ez dakit oso ondo zergatik, baina
badirudi hortikan etorriz daia, bide txarretikan bezala sartu zen, eta ez dakit horrendikan ez dio era bat buelta eman, ez du horrendikan bere... Artista euskaldunak badarela, baina egia da oso bizibilitate gutxi daukatela, eta pixkat getualizatuta pixkat badarela, eta hortikan ateratzea komeni eta bizibilitate hori ematea, ez? Eta bueno, gu ere hemen, egia da urten katza bakarrikan dagoela hemen bertakoa, baina bai da gure helburuetako bat ere hemengo artistei bide bat ematea eta ateak irikitzea eta ezagutzera ematea eta esatea hemen badare horrelako artista. Adibidez, gaztetxetan ere hasi da, pixkanaka hasi dira gauzak antolatzen. De hecho, nik Urretxuko gaztetxean pixkat antolatzen eta ibili izan naiz lagun batzukin eta elektronika saio txiki bat organizatzen ibili ginean. Asier Balzategi hemen dagoena Bergaran, kriston Bergarako musika elektronikako topaketak antolatzen ditu, gaztetxeen bertan ere bai. Gaztetxeak berez izan da, gauza azkenean da, roka eta rokaren inguruko musikatarako aproposak izan diren egoitzak elektronikarako ere izan daitezke. Hori ere ez dauke zergatik ez izan, baina oso asoziatuta dauzkagu musika modu batzuetara eta nolabaiteko eszenifikazio batzuetara, baina ez dauke zergatik hori izan beharrik, edozein gauza izan daiteke berez. Eta de hecho, atzerriko hainbat lekuetan, Berlin baten eta ez dakit olako hirietan askotan, musika elektronika interesgarrienetako aktuazioak eta olako eskuater eta gaztetxe moduko lekutan baita izaten dira. Ez pentsa, baita bada ere diskoteka handiak eta ere bai, baina gauza interesgarri askok ere horrelako lekutan izaten dira. Ez toke zergatik beste bat izan beharrik. Gehien bat da gure ikuspuntua aldatzea eta berrasmatzea leku horiek beste aukera batzuk ematea. Ez toke zergatik. Egoitzak ez luke beste musika mugatu behar. Azken urteetan uste dut errezagoa izan dela eta zuk esan duzunagatik, pixkat ja izena badaukagula, ez? Eta ere bai Europa mailan, guk proposatzen dugun musika nahiko konkretua da eta musika hori programatzen duten beste festivalak edo jendeak badakite zer den mugako eta non den eta horregatik ere pozik gaude. Oso pozik.